eta Inge gara, Landaberriko ikaslea. Gure ikastetxea mendian dago, askotan jolastera joaten gara mendira eta erreka bat ere bada. Gure eskolatik 500 metrotara erraustegia egin nahi digute. Erraustegian zaborra erretzen da. Baina guri zaborra bereiztu eta birtziklatu behar dugula erakusten digute. Ingurunea zaindu behar dugula. Hondakinak erretzean dioxina izeneko partikula kutsakor batzuk botako ditu. Eta gu jakin nahi dugu. Hori ez al da txarra osasunerako? Gainera, errauskailuak goi-tentsioko linea bat ekarriko du. Lasarte gurutzatu eta gure etxe aurretik pasako dena. Gure irakasleak kezkatuta daude guregatik eta guk eskerrak eman nahi dizkiegu horregatik. Eta agintari esan ez jolasteko gure osasunarekin eta ingurunearekin. Eskerrik asko! Guk ez dugu egin nahi, beraien nahi dute. Errausketa egiten kutsatzen gaituzte, gainera gure herrian. Ai, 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 egin nahi digute. Bai, jarraian, irakasle batzuk Landaberrikoak, badaien... Gu Garaikotxa Landaberri irakasle talde bat gara, erraustegia dela eta kezkatuta dagoena. Gure ikastetxearen gertutasunez konturatu zaitezen, ikastolako patiotik oso ondo ikusten da gure gainetik infrastruktura guztia. Jakin dezazuen ere, Agenda 21 proiektuan parte hartzen degula, eta aurtengo gaia hondakinak da. Joan den ikasturtean, klaustroren proposamenaz, organo gorenak eskutitz bat zuzendu zion Gipuzkoako hezkuntza ordezkariari, Gema González de Txabarreri, erraustegiarekiko gure kezka adieraziz eta osasun bermeen inguruko argibideak eskatuz. Eskutitza bi alditan bidali dugu eta oraindik ez dugu erantzunik jaso. Horrez gain, pankartaren bat ere jarri dugu. Hau dela eta udaletxetik aurrena, eta gero hezkuntza ikaskaritzatik pankartak kentzeko agindua iritsi zaigu. Gu hau adierazten jarraitzen dugu. Guk. Ohitura osasuntsuak eta sostengarritasuna ikasleekin lantzen ditugu. Era berean, zaborren trataeraren kultura osasuntsua eta sostengarria murrizketa eta berrerabilpena bultzatzen dugu, gure ikasleek esan duten bezala. Pankartak eta hormirudiak adierazpen jarduretzat ditugu. Ikasleekin ere hormirudiak egiten ditugu. Hausnarketan eta errespetuan oinarrituta, arazo komunei irtenbide kolektiboak bilatzearen alde egiten dugu. Azkenik, irraustegiak tximiniatik bota litazken dioxinen aurrean gure kezka berrezten dugu. Amaitzeko esan, hezkuntzatik azkeneko egun hauetan pankartak kentzeko egin den presioa handia dela eta hala bizi izan dugu, presioa handia sentitu dugu, beldurra ere. Horregatik batetik pankarta hau darama zakit hilabete bat edo ezakizen bat denbora, pankarta hau da kezka handia sortu diona delegazioari eta pankarta hau eskolatik kentzeko eskola eremu barrutik kentzea erabaki dugu. Gaur hona ekarri dugu eta bestetik atzo bertan kendu genuen eta atzo bertan delegaziora joan ginen, irakaslego 175 sinadurekin delegazioan aurkeztu dugu esanez guk kargo hartzen dugula pankarten inguruko horrekin
eta erantzunaren zai jarraitzen dugula. Bai? Eta bueno, hau izan da dena. Bai? Mila esker.